Mondragon eta gure kooperatibak ezaguna gera gure negozio sendo indartsu eta etorkizuna dugulako. Zergatik eta zertarako gauden ere oso garrantzitsua da. Eta hortan Arizmendiarrietaren legatua funtsa da. Arizmendiarrieta gunean gaude, hau da edukiontzi antzeko bat, baina baloreena eta legatu batena. Hain justu hemen esaten den bezalaxe, ez daukagulako edo ez ditugulako balore horiek guztiak gure ADN-ean txertatuta betirako. Hau urtegi baten bezala bete egin behar da. Konpromiso horri eutsi egin behar zaio. Ekintzaren bidez eta parte hartzearen bidez, gaurko balore horiek gure herriak gaur egun dena izatera eraman dutenak ere etorkizunean, balore horiek emaitzak eman ditzaten gure herriak hazten jarraitzeko, beti ere elkartasunean oinarrituta inor atzean utzi gabe. Gune berri hau tresna ikaragarri indartsua izango da, legatu hori berriz ere indartsuago proiektatzeko kanpai kanpora baita gure kooperatibetara. Leku txikina, baina aberatza. Bera olako txezan, bera gezutzen olako gauzai, olako importantzia hondirik ematen ez da. Baina horregatik esaten dut, gustauko dako la beraibe. Otalora moduko eraikin baten, bere historia, bere pixua daukon eraikin bada, eta bertan hezkuntza zentro bat eukitxia garrantzitsua. Eta are garrantzitsua kooperatibismoaren balixuak lantzeko. Beragatik gara munduan erreferente eta harrotasunez esaten dugu garela kooperazioan eta kooperatibismoan erreferente. Orduan guretzat oso leku hau eta espazio hau oso polita dau diseinatuta eta oso ondo ikusarazteko bera zer zan eta zer eragin izan zauen gure herrian eta Euskal Herrian. Urtero, kanpotikan 3.000 pertsona gerturatzen dira eta 1.700 barneko kooperatibetako bazkideak gerturatzen dira legatu hori ezagutzera. Cogemos ese legado de José María Arizmendiarrieta y lo continuaremos en nuestra labor cercana a las empresas cooperativas, trabajando para que hagamos de ese día a día de nuestra responsabilidad empresarial consigamos lograr una mayor cohesión social y mayor justicia social para todos y para todas. Ore handia da guretzako markina xemendar bat, Jose Maria Arizmendiarrieta bezalako markina xemendar bat izatea, berak ereindako euskal kooperatibismo ezagunaren hasia gaur egun hain bizirik ere ikustea.